Kaixo egunon eta ongi etorri Iparralde irratira. Gaur kulturaren astea da eta eskolako aretoan liburu jarri dute irakurtzeko. Zer liburu irakurtzen ari zarete? Guk Oliver Twist irakurtzen ari gara. Ba ni beti Iparraldean liburua irakurtzen ari naiz. Oso polita eta interesgarria da. Zer liburuz doa? Oraintxe salduko dizuet. Bazen behin, Drisa izeneko mutiko bat, Malin bizi zena. Familia handia zuen eta egunero etxe ondoko ibaira joaten ziren igeri egitera. Segi kontatzen intrigan jarri baino lehena. Egun batean, bere gurasoek erabaki zuten aita Europara joan behar zela lan bila. Baina Drisa bere aita bilatzera joatea erabaki zuen. Bere gauzak hartu eta trenera joan zen. Trenean, Ami izeneko mutil bat ezagutu zuen eta lagunak egin ziren. Oso polita dirudi. Seguratak ia rapatzen die, orduan ibaira sartu egin zuten. Beraien urrengo getokira heldu arte. Ami eta Drisa itsasontzi batean sartzen dira. Ondoren itsasontzitik jaisten dira eta tuaregak ezagutzen dituzte. Gero, lau bider lau batean Algeriaraino iristen dira. Gero